Pregunta a David fuera. Decías a mene que guztin. Prest? Plaketa bat ingot? Bueno, egunon. Egunon. Arratzaldeon. Arratzaldeo bai. Nor zara zu izenak eta esan? Jose Jauregi. Amoto jaiztago, txopitxekue. Zemie. Da eskondu, Eskondu isela entzen. gaur gagoz, pasatorre, bazarxe edo... Bai. Zuke programa munduko afizioa, bai gerretirara, bai itzain etxetik jaso izan dozu, ala etxin ekiozu eurokorik edo? Etxin guraso egitez. Guraso egiztok, nik zerik holan probanda haitzen da honik. Inguru bakarrik. Ingurue. Aman ebizen lehena, proban eitxe bana. Amoton. Ama nundu zen ama? Amoton godixagu. Zuke parte hartu duzu, gerretiran. Gertian, darin. Bizkei guztixen da Gipuzkoan goe, zati batzu. Gerretiran lehenengo klasien no zeitzen duen akordeko zinak? Lelegu, noz ez dakit, Amoton, lelegu egin duen. Premixuten. Eta izamate urte itxegon. Irota malagun edo. Bai, irota malagun itxegon zen igual. Eta gero aurrutik gintzen duen lagun hartin edo utzuen edo lako... Agutik pegan hazin, bikotin, jokatute. Amerikite, etorri zen horreko diru asko akerla eta agotute eta guk eguntzet erdi zuen lehena eta maki ez egun digo peganak eta bisok eta zer egin da, jokatu gontzon da, errez egin duen. Amerikito ardi diru hemen gatuak zuen zati batzuk. Hori perran zein, bertxuko perran? Bai, perran zegu elizpurugu. Perran. Zein, hemen bizi dana, ala? Bai, etxe bizi dana. Bai. Eta gero, ja, hasi prebizu eta prestez nien motora eta hori duen. Bai, gero ipestarra, gero. Ipestarra gari onditxar, gero. Gendun, hilta zere giloguaz. Berlotxe jokatute, untzala hori zazpi metroin baiz ez da, erretz egin duen gabe. Gero, premizuetatik, joko batzu behitzen duzen. Joku bai, joku asko. Zazpi edo bai, joku egin duen, sortzi, zazpi sortzi. Da joku esat nanien, gero, autentik entendidu izan, taberna baten alkartut, zarratzan Bai, tabernan alkartut eta taberna behit da eta ostotzin eitxen da. Bata baztien, zera, inbitixero, zugin gehiatzen lan niten, nien gehiatzen zazut, izetan dolagu izetan di. Da gero, afizunio gustatu. Gustatu asko, gustatu. Astube, pensto da, astube hauspinian duzek, Bai. hauspinian duzek astube dozit, zuk... Bai. Haren astu preparau da onda, korto zibide jut diru, lehen biaren prebisutan aban. Da gero joku egin duen, berretxun pitxuli egin, lauro kilo, bosta kilo, sigur astu da bestite, azka astuna da alan be karteru txarto, toxu zatzena. Haibiliu eta txarto, eta gero astu burun makiliaz da. Osto zidioazio egin duen. Hoxu, kabu ganeko? Bai, kabu ganeko. Da zera, saldixe be? Saldixe okina ben, saldixe eta saldixe azbe jokatu duen. Hore, berretxun. Zera, koman kontra eta, ez gen duen, galdu egin duen. Ibilizien, ibilizara, seguro irisekin itzain ibilizara? Karretero ibilizara, seguro, karretero? Karnezeru ez. Karnezeru ez. Saldixek, astuek eta... Bai, irixe begin txun itxein. Idi parekia, berton, itxelara egin, idi parekia. Bai. Parekia, premiztak jute egin, baina ez zein, idi urna petzein da. Hor biltzein, bost, lau, bost, zei egin hortxe. Etxeko inozen duen egin karretero? Bai, beti, txeko egin, neuk eta plastorek. Plastorek eta zer? Plastorek hori deniatzi, beti. Hauzutan behe bina? Hauzutan bai, hor milioin bu, milioin guztare bakarri, egin duen, bizekin. Banan, guztare bakarri. Bataz lehenengu eta ondo bestiaz, hiru arna. Guk bertsune zoz bidela eta jaixek edo omenaldizik dizela eta ez dizela, beti jaki guazen txopitxena, txopitxek parte hartu dugu. Eta nahi duak idala hartu duzu parte, astabutxan omenaldizien. Bai, argi hausten. Zeran zan, argi hausten, Agustiek untzi sortzieneko, untzi inorduko, uei biak jaso baitz ama bihargu erretxe, eta nik Hogei biak jaso bai ez da, 8 bial zantzun.
Untza baten, Ba, zubi altzagun. nik gota bi nik altzagun txun. Bata martxan daula, Ba, beste martxan. beste bitxu batera martxan. Bizu batera martxan. Gero zean nahi bizientzera. Nanin azpilagan jokatu nahi, ba, gizopera, sortziorik biri jokatu nintzen. Biri batera eta ni bakarrik da, hamar bihintuen da. Nik eguntzet erdien txun, darek eguntzet alaren pasatxua. Ba, beti zin, Roberto Bertxo etxe eta Roberto etxe eta besti zera. Martin Leko itxe, bai. eta gero, azpilagan ingo dik. Da, Agustin nominaldi zin behoi. Omenaldize bai, 3.000 guaz egin duen, karakter egin duen atzetik. Irumilekoaz, Agustin de zeu. Agustin, Astobitz eta Agustin ondixe. Astobitz atzetik da, Agustin de zeu. Bai, atzetik. Da, holan beste, holan, ezibizmi eta alago... Ezibitzi eta zer egin. Erriz, ezibitzi egin zuk, berroi ematero bai, erriztan. Kortu zubin, da, kortu zubin, Morgan, Nunes. Bai zeri, etxo bai, bile berde trozillos behu, bai. Etxo nundoen. Da, aretan behoi. Eta danin, berretxu behu, bai. Ipestar berretxu, danin hemen. Tenerife da juntzinen zu? Ni ez, Tenerife entzen nigun. Horrek gertiran ala? Horrek garritia, horrek idizegin juzinera. Lego egitarri. Idizegin. Eta proba mundun, azte beste egitarri. Nik ez dut zan lan baina, nik markie. Zein deguten, gizonberran, bitxori zen, plazadek pudor zen. Mila eta berreak gilokuaz, ba, honek izautzen, Agustin ite. Lego egitarri, ba, iaxe, untzu bat eitxak junket altzik esan da, honek zine atrebi du. Da, begoak ezazten ari, zuitxo bitzizat, bai. Hauzik, darak jonaz da, zuizateko da, ez ez da. Untzi itxak jute gara, mila eta berreak gilokuaz da. Ba, da, noso, zer da, hilabete bat mozu, internetako, jungunaz, ba, hilabeta deituzten da junginen, Agustin, da, nire kointu itxela eta iruro junginen, da, Agustin botileru izten da, hartxeko, untzertixen amagoz bintut erdit, ez dutego, ez duzuego, Agustin ezatzen da, zein da, kate baila mozturan da, blanu gurritu zi baina, ota beratzi bintut erdzein, nahen untzie, bai. Besti holan, politxezuk egin deku, Rota izan, tximela eta tximela jokatute. Bai, berritxun, bai. Apari da gehal lehenengo, txarrikan egon da, politxoak gauzen da, jokatu diru, eta $1.000 txikitok eta pelota haizu da, diru, jokatu eta goxeko ordu bat, goxaldin ordu bat, zokiaz dipintxe, kostazan, hartzin dipintxe gero, zein, 10 zentimetri behiz ez da jokatu, da, beratzi bintu nien hemen. 3.000 guaz, 10 zentimetro. Nire gortena, harrian dutxeaz, besti, horre berretxen omenaldi baten osan, txopitxea zua zegoen hemen, horre isolan egon da, Agustin eta bizuek mobiluko harrian dutxea. Esan Agustin, harek altzako duten itituko esatez. Bai, egin duen. Hori jaiztan zen, berretxo jaiztan. Egin duen, amagoz behitun untzala hori egin duen. 3.000 kiloguaz, bizon arte. Da zera, horra mundutik kanpora bezuke, esperientzia eguzu, nireak egalaz, bizikletan behoi. Bizikletan gaztetan. Ama 6 ama 7 urte. Nahi urte bizarra egin, ibiltxe egin, hola zahar da honek egin. Lehenegu betan zuen, lehenegu bat bitxen edo lehenegu betan da. Gero askoitzi, goxine egin duen librinde gero zirkuitun. Da, hola zahar lehenegu eta biharren egin du. Hola zahar, zein hola zahar? Juan Olazak, Ameriketan da oin. Eta ekipu epe, Ekipu, bai, makineko ekipu, Banderia? Banderia Lambretta. Arrieta eta Petro Began esan, nortxe. Urte beto gira, da gero, hortik, zara, horrela, ondarrura. Ondarruko, ordu karre batzuk. Ba, bihar nina hone, zeri beta, elgetan bihar nina hone, elgetatik, bergaratik hori irubidari onda ezagunek giro. Legitxo bideo zen, zaperro txiki egun ninde, ondo bilintzen gero, txarto horrek egin da, gero, zerako, kameratu bizkei dio, esan txarin, ahotza izan, txarin gerniken, hartu zo bizten da, Barcelona, egun leitxuan, honen neula bizikletan, honen neun. Garri dio, zilegitxo duru egun jurten nagoen. Barcelona, titulu zertza. Titulu ideo zitxe, kameratu regionuza, juntzelara. Ido zi baina, zebez.
bizikletan dan ondatut, uste guzti galdut, gero hango titulu egidozie, baina diru egite zebezten emon da. Titulua, artez inbertsazko Ba. titulua, ala bizikleta titulua. Arotze txagu. Bizkaiku, da, hango regionezak gu, Ia zeintxu baina, Artez di oficioz eskola. bai, jardiken. Da, bizikletan zuek anaixi bazen du bizikletan. Ba, nahi ona. Australian bizide hori. Australian da hori. Hori, manguko gitxoak, sortzioetaria manguko gitxoan. Ba, oine jubilut da, iro tamalagota, edo jubilut da. Bi egin da, kaini bat ahunde gero. Hori egin, pinu joten behi ben, da nin. Da, beste esperientzia boseun bebakit horre, Bai, bosegun, konbatu da jote da, zerin, legitxo plaizen. gaina boselo ize baten kontra. Ekarri ben, horrek gabizela bat bestitxe, bai, ez da itxe bai izan da harri. Iroik iloku, ekarri otzu idoztegu, zazpiko bate jokatugu, otxarkoak eta han jokatu zen, beraz pari jokatu zen da. Hasi egan, ipirik genduen erreztu egin da, zer zokai parik. Erreztu guztenta baina beti gatzeko, hori txikitxoak salteitxe baina, beti utzi. Da, moztuak da, bostazen batzuk, baina asartu da baina gora eta buruaz behi jota urutan zak eta nazik jarri gontzon. Hori izunta ego ondartzan. Ba, da gitxo. Ba, Beste izozen nahi du gehitxu. ez da, maitxu da. Nahi da. Egin azkeitxu, baina aztokeri asko baina, ba, Eskerrik asko. bai, eta zehatxik.